Kaixo, marenaz, begizek kalien daudia, eta gazteako lagunek txalentzau, prestatu hostie. Lehenengo ikusten, hau amaia da. Ahí está. Bai, next. Ah, ya, vale, holanda, vale, urrengoak, vale, vale. Eta ezeko inigo. Buf, ez dakit. Ez ki, balestat ezagutzen. Futbola guztu ez da izu? Ez, gehi, gehi. Atletikeko anaz eta listo, baina, ez dut ikusten, no? Ardun jakin behar koten nuke. Jo... Ez dakit, ez dakit. Ez dakit izuna. Baina, gomar. Ez nekien izuna. Itxi arituño. Julen Tegeria. Txil mafiako, ez dakit berizena. Hiliki fresko. Ai. Ez dakit bere izena, baki norda, baina ez dakit bere izena. Politikari gira, ez da. Maialen ditzen da. Bai? Maialen abizan ez da. No, no. Nati Peluso. Pirritz. Asko guztatzen zaitzitun. Pillo, pillo. Eta beste unien egon nintzen porrotxegaz, lehen goldiz ezagutu. Engendulako, zera, biziposa proiekturako abestibet. Eta joren ez dut, en plan. Porrotzara, eta ontsa gero, itzuli nintzen Bartzelonara eta bertan lehen guzu txikisekot, eta, klaro, bera katalana da, bere, sordun, euskera ikesten dau, eta esan atxan, ez dakizu sekanta dan maite zaitxut, irurte deko, ez da, bera, ez. Eta, geur, portxerto, otorri gara, kotxien, sortxirun aldiz maite zaitxut entzuten, orduan, superfan, superfan. Ba, hau zeixen da dana, begisek badagoia kalien, leku guztetan entzungai, eta esperot asko guztetut li. Agur! Gaztea!